Lurzorua biosferaren goiko geruza da, eta mineralez, materia organikoz, urez, airez eta bizidunez osatuta dago, ezinbesteko baliabidea da gizakiontzat. Ezaugarriak: mineralen, uraren, materia organikoaren eta zenbait gai kimikoren transformazio prozesuetan parte hartzen du. Gasak, karbono dioxidoa, metanoa eta abar, atmosferara askatzen ditu. Lurzorutik lurpeko urak iragazten dira. Materia organikoari esker hainbat gai metatu eta moteltzen dira. Ura, gasak eta polutzaileak gizakiongana ainerraz esaltzeko. Bizidun ugarienen habitata da mikroorganismo, zizare, barraskilo, artropodo, onddoak eta abar dibertsitatearen adierazleak eta bere emankortasunaren eragileak. Gizakiarentzat diren laboreak bertan bizi dira, lurzoruaren euskarri egiten dutela. Lehengaien eta baliabideen iturri da, paisaiaren eta kultur ondarearen parte. Eraketa eta arazoak: harrizko lur-eremuetan hasieran ez dago ia landarearik, goroldioak eta likenak soilik. Meteorizazioaren eraginez harriak zatitu egiten dira. Zenbat artetan harea eta harri txikiak pilatzen dira, eta hor goroldio eta belar txiki gehiago sustrai daitezke. Meteorizazioak jarraitzen badu, hareazko geruza bat sortzen da. Geruza horretan hazten diren landareen hosto hondakinak deskonposatu eta harearekin nahazten dira, lurrustela sortuz. Euriak beherantz eramaten du lurrustelaren zati bat. Landaredia gero eta ugariagoa da eta gero eta hondakin gehiago hartzen ditu lurrak aberaztuz. Lurzorua ez da berdina leku guztietan, landarean, ur-kantitatea eta abar. Arazoak: lurzoruaren kutsadura, lurzorua ez kutsatzea eta kutsatutakoa garbitzea. Lurzoruaren desertifikazioa, biodibertsitatearen galera, lurzoruaren galera, lurzoruaren desertifikazioa, lurzoruaren higadura.